Eta mundu mailan zein da arrakastakin, adakanakin jolasten dana. Gehien jolasten dana zalantzai gabe izango da Dungeons and Dragons, Dragonezin mazmorras, eta hemendik aurrera, euskara ere hasiko garelako erabiltzen, zigata zizareak euskara. Zein da zigata zizareak, ekarri aldekonea? Bai, motel, hemen dauzkat. Erau da. Eta horiek zenek asmatutako da? Zuek asmatutako dira, nondik atea dituzu joku hauek euskarazkoak? Bai, hauek gure elkarteko kide batzuk, haitzen dira, batzuk kriston ekarria dute, gure artean emakume badago, eta garazi eritz izanekoa, eta horrek, orain aspaldian azterketan nabil, baina ez du gehiagik sortu, baina agian sortu ditu 40 jolas. Benetan? Bai, makina bada. Makina bat inoizi, nik ikusi dudan ekarpenik handien egin dio. Eta hauek izaten dira, pertsona arruntak, gu bezalako pertsona arruntak, jolasa asko gustatzen zaiena, rol jolasa asko gustatzen zaiena, zaiten dute euskerara ekarri, eta pixkat moldatu, Osa, ja jolasak existitzen direnak, eta hauek bai. Eta gero adibidez, badaude beste hainbat jolas, euskaraz sortuak direnak. Hor dago Atopia, lehen aipatu dizuen lehenengoa, hau dena, eta gero beste hau da, Adur. Egongo litzatekeela, hau dago, euskal erdiero mitologikoan oinarrituta, orduan pertsonaiak agertzen dira, adibidez Marirekin, edo dena delakoarekin, edo, Adibidez, onta jolasteko lehendabizi liburu ikasin behar da, jakin inbela jokoa zertartik joan, pertsonaiak zintzu dian, ez da? Pertsonaia baino gehiago, pertsonaiak sortu egiten ditu, norberak sortu egiten ditu. Sortu ditzazke, badaude batzuk aurrezarriak direnak, baina norberak sortu ditzazke bere pertsonaiak. Kontua da, liburuetan datorrela mundua gutxi gora bera. Ze mundutan jolastuko duzun, azalpena. Kasu hontan, izango litzateke, erdi aroan dago oinarrituta. Baina bain behar dela ideia bat orduan, ez da? Hori, bai komen izaten da ondo irakurtzia eta ondo enpapatzea munduaz eta bere historia, ze lekutan egongo zaren. Eta gero, arauak ere, arau ezberdina daude. Adibidez honek, nolan esan dizudan lehen zorizkoa ebazteko dadoak erabiltzen direla, honek adibidez txamponak erabiltzen ditu. Orduan pertsonaia... Berak ekartzen ditu, jolasak ekartzen ditu bere txamponakin, eta bere kitakin esango genuke, ez da? Oso txampon txukuna dakartza gainera hemen. Urrezkuak, urrezkuak. Egunen batean mundua kontrolatzen dugunean, bai urrezkoak izango dira, baina gaur egun oraindik ez dira urrezkoak. Ondik ez, ez da? Urrez, estalita. Hori da, urre itxurakuak izango dira. Ba, ezingo jaltireki. Hemen labanakin. Vale, urretxuak ekartzi xibeak. Hori da, torri ikusten duzu. Sakituak gero gordetzeko, pentsatzet. Bai, txampona gordetzeko, Ize da doz garrarua egau. Bai, hoi, 10 aldeko dadua da. 10? Ez non sekula ikusi, zuek ikusi altzen duten hau. Hau, zea, xiba bat, emateu. Claro, segun eta ze tirada den edo ze tirada mota den, 10-ekoa izan daiteke, 100-ekoak ere badaude. 10 zenbaki da, ja. 0-tik bederatzi. 0-tik bederatzi da, ados, ze polita, ni. Eta gero haue dira... Agarre mati joten igualda bat. Zaila izangoek, Bat, buelta bat eman diot. Eta gero honek adibidez, dauka. Arranua. Arrano beltza, eta beste aldian, belea. Vale. Txoriona, txoritzarra, edo zoriona, zoritxarra. Zoritxarra, vale. Eta orduan demagun, zuzukaldaria izanik, egin behar duzula, abilezia tirada bat. Bai? Nahi dut, kipula moztu eta oso txiki nahi dut moztu. Bai? Eta zure pertsonaiak badituela 4 puntu. Bai? Orduan zubotatzea dituzu dado hauek. Eta segun ze zenbaki? Eta segun eta zenbat txorion ateratzen diren... Txiki moztuko o botolua moztuko, hori da. Edo betu irtengo da, edo kerrago irtengo da. Orduan, sorte pixkateko berda, eta daduak lagundu inbiar dizu hemen, ez da? Bai, baina daduak zoritxarrez, ez du bere bizitzarik eta irten daiteke berak nahi duena. Zuri bat irten zaizu, neri bost irten zait, batutan hobe izaten da. Ni sorte du nahi, eta ni ez. Hori da. Edo alderantziz. Esaten zuen bezala, no? Joku bakoitzak bere normadazka, bere txamponak, bere dadok eta bere mundua. Hori da, adibidez. Zenbat joku dazkikik, adibidez? Zenbat ditudan nik etxian? Zenbat nioko frikila zeate zuen taldia, zenbatekin hiltze zeate? Bada joke, jendea, oso frikia dena, badago taldean bat, oso frikia dena, eta gainera da erosle impulsibua edo kompulsibua da. Bai, eta ark izango ditu gutxi gora bera, 500 jokutik gora. 500? Bai, rol jolas. Urtian, egunian bat jolasteko. Askotan jolastu ere ditu egiten. Irakurtzen ditu, mundua zenpapatzen da, azkenean literatura da. Karo. Irakurri egiten da asko. Bai, demagun munduan esplikatzen dizula, zakit. Aurre historiako mundu batean sartzen zarela. Ordan beraien sinismenen inguruan hitz egiten du, beraien eizatzeko tekniken inguruan hitz egiten du, eta liburuak ondo dokumentatuak egoten dira normalean, gero bakoitza bere punto frikia badauka eta bere puntua badu, baina orduan literatura da. Ordan oso irakurtzaletasuna handia duen jendeari, asko gustatzen zaizkio rol jolasak. Eta horra adibidez badaude triki baina nahiko nuke esan
etxe bakoitzean erabate alda jolastu jolas hori gertatzen adibidez, partxiza dano dakau etxean. Bai, eta norbera bera forma da jolastu. Etxe bakoitzean regala desberdina daude, ez da? Bate zeinaka, bestia janda gero hogei, bestia zuzenian sartu behar da, bestia egez. Bai, bostakin ateratzen da, edo paleta egiten da, eta bendelakua, bai. Barrera hemen bai, barrera hemen ez. Etxian nago ezin dut beti argitu inberdia gauza horiek, ez da? Hemen gertatzen dia olako gauzak. Gerta daiteke, azkenean maizterra da dena kontrolatzen duena. Maizter edo master hori edo zuzendari hori da dena kontrolatzen duena. Orduan, batzutan maizter hori izan daiteke maizterra matxo bat, beste izan daiteke gaizki dago esatea telebista, baina putaseme bat, beste datutan izan daiteke edo zer gauza. Orduan, beherak erabakitzen du arauak momentuan nola aplikatu. Vale. Ez que hor nidaka talaba kaia eta beak arauak juten da aplikatzen, baino behar du denean, baina bera zuzendaria ez baldin bada, ez dauka hortarako eskumenik. Vale. Zuzendariak bai egin dezake, bat edo beste. Ados. Baina, bestela ez.